Anaia, neba, arreba, haiene, erraz azalduko dizugu. Asier eta Laia ditugu hemen. Asierren anaia gizona da. Arreba berriz emakumea. Alaiaren neba ere gizona da. Aizpa berriz emakumea. Tore adibide batzuk. Hemen ditugu Edurne eta Oiane. Bikote dira eta hainbat seme alaba izan dituzte. Asierren anaia Josu da. Eta Arreba Alaia. Iratiren neba Asier da. Eta aizpa Malen. Erraza ez da? Asmatuko zenukete orduan hau? Josuren iratira. Alaiaren iratira. Erantzun komentarioetan.